Lanbide heziketarako berrikuntza zentroak Errenterian du egoitza nagusia. Berrikuntza proiektuak garatzea dute helburu hemen, eta asmo horrekin traineru bat eraiki dute ikasturtean zehar. Iazko udazkenean abiatu zen egitasmoa, eta une honetan fabrikazioaren azken fasean daude. Diseinu berria izango duen karbono zuntzezko traineru bat izango da prozesuaren emaitza. Gure helburua ez da produktu bat egitea, baizik eta ezagutza bat eukitzea, bai? Orduan irakasleek beraiek bertan ezagutza bat hartu eta hori proiektu bidez egiten dugu. Orduan, kasu honetan, genera maila 3 urte karbono zuntzaren inguruan ikasketak egiten, ikusten pixka bat ze prozesu desberdinak erabiltzen diren karbono zuntzezko piezak fabrikatzeko, eta beti pieza txikitan, plantxetan eta horrela. Orduan esan genuen, goazen orain produktu erreal batetan, handian froga bat egitea, eta aplikatzea orain arte ikasitakoa pieza handi batetan. Teknologiarik aurreratuenaz ekipatuta egongo den azken belaunaldiko untzi baten diseinu eta fabrikazioa izan da ikasketa prozesua bideratu duen egitasmoa. Eta lanbide heziketako irakasle, enpresa eta unibertsitate ezberdinen parte hartzea izan du. Alderantzizko ingeniaritza izan da egitasmoaren oinarria. Lehen urratsa beraz, merkatuko traineruak aztertzea izan zen, eta horretarako hainbat traineru eskaneatu ziren. Ondoren, prototipoak fabrikatu ziren eskalan. Fase honetan, besteak beste, Usurbilgo lanbide heziketa zentroak parte hartu zuen. Hemen, traineruen poliuretanozko prototipoak mekanizatu zituzten. Irudimenaren eta ezagutzaren konbinazioa nahitaezkoa izan zen lan aurrera eraman ahal izateko. Ikastetxeko mekanizaziorako makina txikiegia baitzen. Arazoa badeu, gure makinetan 2 metroko blokei ezin da gabitu, eta orduan 3 zatitan egin beharko dugu. Aurrena eren bat moztu dugu blokeoi, eren bat egin dugu, eta bi eren egiten egia. Lan hau nola atakatu, pentsatu behar dugu aurretikan, zer erremintakin da zer baldintzakin. Ikusiz, prestaketa hortan zer erremintakin jokatzeko aukera dakaun, neurriz, luzerak eta bar, eta hori dana kontuan hartuta ordenadorean eseitzegea eta geometria horrekin lantzen hastegea. Eta gero, landu behar dugu, noski, ze estrategia egingo dugu, azkenean irudi horta aleitzeko. Zuzenean, kolpe batean ezin dugu aleitu, aurren aurraketa handi bat egingo dugu, desbaste bat esate dugu, geha azkenean kopiatu bat edo forma hori txukuntzeko edo fintzeko. Prototipoek beira zuntzezko traineru txikiak egiteko balio izan zuten. Izan ere, traineru berriaren diseinu proposamena gaur egun lehiatzen diren traineruekin alderatu zen, eta horretarako guztiak beira zuntzean fabrikatu ziren. Hasi ginen helburu txiki batekin, baina egin duguna da ikasketa prozesu oso bat. Diseinua aztertu, froga batzuk egin diseinu hori hobetzeko, eta gero fabrikatu eta balidatu. Jon Lasa itsas ingeniariaren diseinua izango du traineru berriak. Bere proposamenaren ezaugarriak gaur egungo traineruenekin alderatzeko Southamptoneko unibertsitatean azterketa hidrodinamikoak egin zituzten. Proposatu zen traineru horiek pixkat berko liakela analizatu, produktu mejoratu bat ateratzeko. Orduan, Southamptonean joan ginen gure propostakin, eta ikusi genituen traineru bakoitzan karakteristikak, kondizio desberdinetan, eta analizatu genituen pixkat bakoitzan bentajak eta desbentajak. Eta hortik atera da azkenengo diseinu definitibo bat. Traineru batzuk itsaso barean lehiatzeko dira egokiak. Beste batzuk ordea, itsaso zakarrean erakusten dute ahalmena. Ziabogak ere ez dituzte denek berdin hartzen. Tripulazio eta patroiaren trebetasuna funtsezkoak dira. Baina ontziaren diseinuak ere badu zeresanik. Baldintza horiek guztiak aztertu ziren Southamptoneko unibertsitateko hidrodinamika tangan.
emaitza prometedorek xamarrak atera zian. Gaur eguneko trainerun resistentzia gutxitu zen, gure propuesta azkarro zala demostratu zen. Kondizio batzutan gutxillo, bestetan gehiago, baina potentziala ordo, guztu dator egin handik. Resistentzia gutxitu da bai itsasoko kondiziotan eta bai ziabogetan. Hidrodinamikatangan lortutako emaitzak aintzat hartuz, Jon Lasa itsas ingeniariak traineru berriaren behin betiko diseinua proposatu zuen. Hortxe abiatu zen karbono zuntzezko traineruaren eraikuntza fasea. Gipuzkoako lanbide heziketako 3 zentrotako irakasleek eta zenbait ikaslek parte hartu dute fabrikazio prozesuan. Irakasle horien ardura izango da ikasitakoa beste irakasle batzuekin partekatzea. Material didaktikoa sortuko dute eta beste irakaslei trebakuntza eskainiko diete, karbono zuntzaren fabrikazioa lanbide heziketako ikasgeletara irits dadin. Traineruaren fabrikazio prozesuan 3 aldi ezberdindu daitezke. Lehenik eta behin modeloa egin behar da, lan hori egurrean egin zen. Estifunekin egin genuen traineru osoaren modeloa, hor mekanizatu zen 12 metroko modelo bat egurrean erabili egiten ari garena orain moldea egiteko. Egurrezko modeloa oinarri hartuta, traineruaren moldea egin zuten Beira Zuntzez. Irungo Poliester Gabiria enpresa lankide izan zuten horretarako. Beira Zuntzez egindako molde hau, karbono zuntzez egindako traineruaren moldea izango da. Udazkenerako bukatuta egongo da trainerua, eta Arraun klubek emaitzaz baliatzeko aukera izango dute, besteak beste, Formula bateko telemetria traineruan egiteko aukera izango da eta. Mondragon Unibertsitatearen lankidetzak eskaini du aukera hori. Gure proiektuaren objektibo nagusia da traineran dauden variable fisikoak neurtzea, gero patroiak erabil ditzazkeen. Hemen egiten duguna gehien bat da arraunlari bakoitzaren indarra neurtu. Arraunlari bakoitzak egiten duen indarra neurtu ahal izateko, toletek barruan sentsoreak izango dituzte. Informazio guztia modu inalanbrikoan bidali eta jasoko da, eta nahi izan ezkero, informazio hori denbora errealean ikusteko aukera izango da. Horrela, badaki patroiak nola doazten, zein doan azkarrago, zein doan motelago, edo zein egiten duen indar gehiago edo gutxiago. GPS-a ere gehitu diote sistemari, traineruaren unean uneko kokapena eta abiadura ezagutu ahal izateko. Sentsoren bidez lortutako informazioa erabakiorra izan daiteke erabakiak azkar hartzeko. Pentsatzea hau garrantzitsua den edo ez, da esatea Oriok Donostiko banderan ze emaitza izan zuen, zenbategatik galdu zuen. Segundu bategatik galdu zuen, eta izan zen, ez dakit zenbat minutuko estropada bat, esanet, hoi euneko 0, zerbait da efizientzian. Honekin, euneko bat irabazi izan balute, efizientzian, pertsonak lekuz aldatu, kriston abantea izango zen, kriston diferentzia irabazi ingo zuten. Traineru berria ikasketa prozesu baten bitartekoa baino ez da izan. Hala ere, punta-puntako teknologiarekin eraikitzen ari da, eta udazkenean bukatuta egongo da. Orduan, homologatzeko unea iritsiko da. Izan ere, etorkizuneko estropadetan lehiatzen ikusi ahal izateko, Arraun Federazioak ziurtatu beharko du arraun araudia betetzen duela.